programa. Ja va. Aguas. Venga, Txalo, y guztiok animatu. Venga. Ori, ori. Saio honi hasiera emateko abesti paregabea eta dantza gainera oso gainero ikusi dugu gaur, eh? Ze, gustatu zaizue abesti honekin lan egitea edo ze? Bai. Bai, ezagutzen zenuten edo lehenengo aldia izan da? Nik ezagutzen. Bai. Lehenengo aldia. Bueno, lehenengo aldia? Baina bat gustora ibili zarete, ezta? Bai. Bai, eta non entzegatu zue? Ikastola. Ikastola. Ikastola, baina non? Musika. Musika klasean? Parte orduan musikan. Baina orduan taula gainea ja ibiliak zarete, ezta? Semiprofesional zaretela esan genezake. Bai. Bueno, ba, Txalo bero bat guztiontzako. Venga.